Garizumako lehenengo domekan. Gaur garizumako ibilbideari ekingo dutzagu. Leizak eskatzen duzku aldi hau gure fedea barritu. Itxaropena sendotu eta maitasuna sakontasunez bizi daigun. Gaurko evangelioan Jesus basamortu handala esan duzku, eta berro egin barau ginez, eta toxe ginez igar ondoren, deaurak tenta egiten da. Sataronek agertu duzkunez, borroka espiritual berezkoa dau fedeunak bere bizitzen. Jesusek tentazio gainditu egiten dagoela be ikusti dugu, eta berak emoten duzku argibideak geobe tentazioak gainditzen daiguzan. Jesusek hiru tentazioak eta gure tentazioak. Ogiaren tentazio hau esaten dutxo deaurak, Jesusi. Jangoikoaren semea sarianez, agindu harri honi ogi bihurtzeko. Materiala, espiritualaren aurretik jarteko tentazioa da. Askotan gure premietan baino ez dago pentsetan. Eta ahaztu egiten dugu, izakia ez dala goki bakarriz bizi, baizik jaunak esaten dagoenatik. Aginte eta gorezpenaren tentazioa. Deabrok munduako reinu guztiak agintzen dutzaz Jesusi bere aurrean. Belaunik etzen bada eta gurtzen badau. Jangoikoa galde batera itxi eta agintea, ospea, arrakasta erraza bilatzeko tentazioa da. Jesusek argi erakutsoten deutxo, adoretu jauna zure jangoikoa eta bera bakarrik urtu. Gure bizitzan jangoikoa dela absolutu bakarra. Gogoratzen duzku eta ez dugula gure konfiantza. Aberastasunetan, autorpenean edo bestien gaineko nagusietasunean jarri behar. Jangoakoa probatzeko tentazioa. Deabroak tenplutik bere burua botateko esaten deutxo Jesusi. Aingeroak babestuko dabela. Jangoikoari probak eskatzeko tentazioa. Jangoikoa gure nahiera erabiltzeko tentazioa. Jesusek zera erantzuten dau. Ez dago jauna zure jangoikoa. Baldintza eta eskakizun barik jangoikoaren ganuste osoa jarten irakasten duzu. Garizumako graziazko aldia, gure tentazioak gainditu alizateko. Jesusek eredu dugu, eta tentazioa zelan gainditu erakusten duzku. Otoitz eginez, otoitzak sendotu egiten gaitu alako, eta jangoiko gaz bat eginda irauten dagoitzen duzkulako. Barago ginez, oran gure nahiak kontrolatzen dugu zelako eta alzkiago gari alako. Jangoiko haintzak geure eginez, gatzaen aurkako armarik eraginkorrena data. Bigarren irakurgaiak danok jaditzik ginkela salvazioa dinozko San Paulo. Zure hauaz Jesus dala jauna, ototzen badozu, eta zure bihotzean jangoiko hildakoen artetik biztu ebala sinesten badozu, salbatu egingo zara. Jesusengan sinistea eta bere irakaspenaren arabera bizitzea, da pekatu garaitzeko eta betiko bizitza jadetzeko bidie. Zein ideok, garizuma hau bihotz barritzeko benetako bidea izan daitela. Jaunak emun digula beraren gandik aldentzen gaituen tentazioak, gainditzeko, eta otoitzak maitasunak eta jangoikoaren ganako konfiantzak sendotuko bihotz barrituz bizitzeko grazia. Maria, Elizaen amaren izan daigula garizumako bilbide hau leialtasunez eta itxaropenez burutu daiguna. Jainkoa guztidun, egizu garizumako urteroko jarduerak eroan gaitzala Kristoren misterio hobeto ezagutzera eta berari dagokion eran bizitzea. Otoitzazteko jangoikoari bere bodere osoan dei egiten dutxo gure fedea. Baieztapenetako bat dala, eta jangoikoari gure bizitzetan sartzen usteko beharrari dala. Konbertsio bidorretan ibili ahal izateko. Bakarrik ezin baitugu. Garizumako jarduerak aurrera egin eta bertan ibili behar dugu. Eta garizumaren amaieran ikusten dugun Pasko misteria gaztopo egiteko bidea diran sakramentuan eskutik egin behar dugu. Garizuma ez da introspekzio leku bat, Kristorekiko gero eta hurbilagotasun ezagutza bide handiagoa da. Horrexegatik amaitzen da otoitza Kristo ezagutzeko garenian isla izan behar dauan, gure jokebidean sakondu behar dugula esanez, jangoikoaren seme alabak. Jauna, operenekin hasten gara Pasko misterio ospatzeko prestatzen egizu.
Gure jarrera izan dadila eskaintza honek eskatzen dagoenaren arabekoa. Lehenengo otoitza esaten danez, Jaungoikoaren grazia behar dugu. Otoitz honetan, hasiera honetan, gure bizitzak eraldatuak izan daitezen. Erragutzen deutzagu Jaunari, konbertitu gaitezen. Eskainitako doaiei erantzun deiegun, eta horrek bihurtu egingo dira. Izan gaitezela Jaunari eta guztiontzat esangura dagoenari. Erantzuteko gai. Otoitza sakramentu miresgarria referentziaren maitzen da, gure bihotz berritzen, elikagai eta iturri dana. Berak 40 eguneko baraua ginez, hasiera emon eutzon eta garizomako gure barauari. Eta tentatzailearen maltzurkeriak baztertuz, pekaturako jure jokaera zelan menperatu erakutsi uzkun. Pasko misterioa bihotz garbiz ospatu daigun, eta betiko paskora heldu gaitezen. Garizomako lehenengo prefazio propioa da, pasamortuaren irudia, modu zentralan agertzen dela. Prefazioaren erdiko gorputza Kristo erakusten duzku garizomako bizitza eredutzat. Kasu honetan, penitentzian, exodaren eta basamortuko bidean erreferentzia oso argia da, baina ez da bakarra. Basamortua, bihozbarritzeko lekua da, non funtseskoan zentratzen garan, eta Jaungoikoaren gandik eta Urkoaren gandik urruntzen gaituen alperriko guztia alde batera uzten dugu. Tentazioak arbuiatzeko dagoz, Jaungoikoarekin eta Urkoagaz alkartzeko bide faltsoak direlako. Honek dira lehen mailako instintuak bakarrik asetzen dauzan materialismoa. Ospearen tentazioa eta buru askatasuna gauza guztien gainetik ondo ikusi izatea. Azken tentazioa Kristok egiten dagoen lez, ez erbitua da Jaungoikoaren hitza tentazio horietatik guztietatik urruntzeko bidie da. Hitzaurreak amaitzen ez dan Paskoari erreferentzia eginez. Kristoren Pasko betirekoa, egia maiuskulagaz dana guretzat. Hartu dugun ogi santuek Jauna sinezimena bizkotzen dizku, itxaropena sendotzen eta maitasuna indartzen. Egizu ikasi daigula egiazko ogia bizi da. Zuzen gozea izaten, eta zure ahotik urteten daben hitzetan bizia aurkitzen. Jaungoikoari eskatzen dutxago ez gaizala solteo. Gure fedie, likatzen dagoen zeruko sakramentua jasu ondoren, gure hurbiltasuna. Jaungoikoarekin indartzen da, itxaropena sendotzen da, alkarregaz bilten gara, eta Jaungoikoak eusten eta indartzen dezku. Karidadiak bultzateko maitasuna, eta Urkoarekiko emoitza. Kristoren gozie, Eukaristiak azetu sentitua, Jaungoikoaren bizia premia handiagoa dugu. Alperrikakoa alde batera itxita. Barau eginez, hori biziarekin eta Jaungoikoaren gozea gaztopo egiteko. Goze hori, asetzeko geratzen dan bide bakarra, dagoeneko jasoa dagoen sakramentua, eta Jaungoikoaren hitza diren ospakizunean alkartu doazen, eta Kristinaren bizitza osoan alkartuta joan beharko deben elementuak. Etorri bedi Jauna ugari zure bedein kasinoa, zure herriaren gainera moiozu, estu aldietan, itxaropen handiago tentaldien indartzen dugu eta betiko salvazioa. Garizoma bedinkapen bereziko unie da, horregatik eleizak domekerako agintzen dauz, eta eguneroko egun bakotzerako gomendatzen dauz. Gaurko toitzonek une bakotzaren doguzan behar izana jartzen duzkuz aurrean. Nahi bakunetan, bedeinkapena, itxaropena modu data. Faltasunekotan, birtuteari dagokio, eta dana Kristok heriotzaren gainean lortutako garaipenetik datorren erredentzio paroan amaitzen da. Otoitzak gogoratzen duzku, Jaungoikoaren garako konfiantza beharra, frogen erdien, birtutearen askuntza zailtasun, eta guztiak erredentzio daroan ziurtasuna. Ikus daigun garizoma ez sakrifizio utzeko gara egizan, baizik eta Jaungoikoaren bedeinkapena, oparatasunez hartzeko, itxaropenean hartzeko eta bihotz barriagaz paskorantz joateko aukera gizan.